Kaixo, zuekin gaituzue berriz ere. Gaur, gidatu eta oinez ibiltzerakoan gure portaeran eragina duten alderdi batzu aztertu nahi ditugu. Aldagai horietako bat, gu geu tarteko izaten garen trafiko egoerak analizatzeko gaitasuna da. Izan ere, gidatzen ari garenean edota oinez gabiltzanean, besteak zertan dabiltzan kontuan izateaz gain, gure egoeraz jabetzen jakin behar dugu. Trafiko dentsitatea, logura, ikusmena, erreflejuak, autoaren egoera. Begoña eta Manolo osasun onekoak dira, eta ez da harritzekoa. Gimnasia pitin bat egiten dute, sarritan pasiatu, otorduetan zaindu, euren adina kontuan izanik nahikoa bizitza aktiboa egiten dute. Baina tarteka makalaldiren bat azaltzen da ordea. Oraingo honetan, txertoa hartu arren, Manolok gripea harrapatu du. Betiko egonezinaz gain, sekulako buruko mina eragiten duen gripea gainera. Begoña eta Manolo sendagilearen gana joan dira, gaitzak ondorio kaltegarriagorik ekarri baino lehen. Osakidetzaren ambulategian betikoa esan diote, pazientziaz ohean egon eta ez arriskatzeko. Buruko mina kentzeko berriz, analgesiko bat errezetatu diote, neurrian erabiltzeko gomendioarekin. Vale, muy bien. Manolok aurreneko dosia botika dendaren ondoan dagoen kafetegian bertan hartu du. Egia esan, badirudi botikak mesede egin diola, eta Manolo berehala hasi da hobera egiten. Askoz hobeto dago, baina sendagileak esan bezala, arrokeriarik ez eta ohera. Autoa ez dute urrun utzi, 10 minutuan etxean izango dira. Bidean Manolok stop bat egin behar izan du. Urrunean auto bat bazetorrela ikusi du, baina irtetzeko lain denbora bazuela uste izan du. Pentsatu eta egin, aurrera jo du. Jendea erotuta ibiltzen dela pentsatu du Manolok, beti presaka. Beste autoko gidariak ez duela arrazoirik. Izan ere, urrutitik ikusi baitu, arauek agindu bezala estopean geratu ondoren Manolo abiatu egin dela. Gainerakoan, bat ere arazorik gabe heldu da etxera. Manolok badaki zer datorkion. 2 edo 3 egun ohean eta pazientzia ugari, gripe nekosoak aldegin arte. Estopean Manoloren portaera egokia izan dela uste alduzue. Manolok inolako arriskurik eragin altzezakeen beste uneren batean. Beti bezala erantzunak zuen esku utziko ditugu. Oso garrantzitsua da denok beti gogoan izatea, guztion zeregina dela trafikoaren baldintzak hobetzen ahalegintzea. Hala, beste batzuek gu geuk edota gure ingurukoek ondorio kaltegarririk jasan ez ditzagun. Erantzunkizuna guztiona da. Agur, izan arduratsu eta arreta zibili.